Grabatzen gauz. Bueno, Jon Etxandia. Hemen gaude, bogar. Oso ondo. Eskerrik asko bizita gaitik. Etorri naz, azkenean, goretzen zara esan izula espaldi, bueno, saiatuko nazkuten egun baten. Eta pasa dira asteak, eta, bueno, badakizu, bizitza. Bizitza. Bueno, hemen, leku nada, lasaia. Aparteta dago, ez? Bai, pizkat ni ustez apartegia dago. Eta ondo dago ekoizpenerako, hau aldundiaren dira. Ondo daude basieran, montatu nahi duzunean proiektu bat, hasierako kuota gainera oso bajoa dira, gero doaz igotzen, eta 10 urteren buruan mugitu bat zara. Nik eta egitu gaur egun satzen dituzten entxine bai satzen ziren, baina gaur gure... Baina laguntzen dizute, ez? Laguntza bat da, bai, egia da. Orain ja mugitu bat gara, tokiz, orain larrauri iragoaz. Bueno, baina zu hasi zinen, aspaldi, orain dela denbora, izan zinen, hori, ez hemen, hemen ez da gertzen, igual baino. Irakurri dut, nola Euskal Herrian, edo, bintzat, Bizkaialdean, hasi zela Tito Blas Garagardoakin, oker banago esan, Eta handi gitxira, zu izan zinela. Legalki izan nintzen, izan zelenengo Bertoko. Bertoko, bale. Hori egon ziren Barazal mendatean. Bai. Zenbat urtea, aspaldi. Gero, nau 2009an. 2009an? 2009an, hori da, bai, hori zen. Legalki laugar izan zen gero. Tito Blas ez dakiz ez, Tito Blas izan egiten nomada bezala. Hori beste eskema da, beste perfil bat da. Baina bere botillak ikusi dira aspalditik. Egiten zuen nomada bezala, beste toki batzuetan, egiten zuen etxean ere bai, eta gurean ere egin zuen nomada bezala. Etxean dian ere egon zen egiten nomada bezala. Ja, gero jarri zen bere kontu. Jende asko egiten du hori, ez? Ez dauka non egin, orduan sukaldatzen du igual etxean, eta eramaten du... Bai, nahi duelako, proiektu bat duelako, batxutan, proiektu bat dauka, Garagardo fabrikat montatu nahi dut, baina ez daukate, oindik, finantzazio falta, edo, aukera on bat da. Eta lokatzen duzu edo nola da, edo reservatzen duzu ordu bat, edo egun bat, edo bi egun? Zehazki eso pentsa, edaket ikusi duzu pizkazelan instalazioa, ezin duzu utxi hau inoriz, zeo zera purtxe bada, bueno, baina etortzen da berak zeo zer egin duela, esaten du, barzeta bat, gure dut estaut bat egin, estaut baltxe bat egin. Eta olakoa nahi du dator bere rezetarekin, nomada. Eta hemen sukaldatzen da dana? Eta hemen sukaldatzen da, bera gondaiteke, nahi badu. Sukaldatzen denean, baina ezin du ezer ikutu. Zer gertatzen bada. Bai, ez da bere etxea, da. Hori da. Zupentsa hori zure sukaldean. Sukaldean sartzen da. Norbait, ez da, eta gero galdina bada dure beste erantzokizun batzuk legalak. Zer egiten bada, edo zerbait gertatzen bada, zein da papera, ez da, langile bat da, zer egiten du, zer dago egiten pertsona hori hor, sukalde horretan. Zergatik da hor, bai. Nola sartu da. Bale, orduan 2009an hasi zinen Urdulizan. Egiten nuen lehenago, etxean, nire ez nomada bezala, baina bai, hori beste modu bat dago, ezta? Esan dugu nomada izan zitezke, edo klandestina izan zitezke, eta, etxean egiten duzu Garagardoa, gian ekipo pizkat handitxu batekin, eta saltzen duzu lagunen artean, eta hori ere... Baiz, ekipoak egon zen garai bat saltzen zirela internet bidez, gazten zizuten etxera, eta norberak egin ditxake ere, bai, etxean, azkenean, jende asko egiten du ere txakolina, estia, Zagardoa, batzuk ere saldu egiten dute zen zer, pizkate kronizitatean, kopuru txikia zer gara, ez da? Ja, baina, bueno. Eta hasi zinenean, Urdulizen, ja hartu zenuen lokala, eta... Bai, eta ja martxan jarri... Gertatzen dena, era norri pertsonalean, bat dago aldaketa bat, gure enpresa, aita zen, aita jubilatu zen, anaia joan egin zen ere bai, ditu nintzen bakarrik, aldaketa
bat izan zen, 2006, 2008, 2009, Ja, justo urte latzak. urte latzak izan ziren, eta dudan nik ja banengoen garagardo egiten, proiektu horretan, meakoiko pisuan, eskutatuta, klandestinoki, eta zen, salto emango dut, ja, profesionalki, Bizkaiko bakarra izanik, ez salduko dut. Vale. Ez que egon behar dira momentu horiek, ez? Azkenean bizitza horrela bat bizkat, Bai, aldaketak daudenean, edo itzi, edo aldatu, ez, bidea, edo esan, salto egingo dut urrengo fasera, ez? Eta esan duzuna naia, Gotzon, karo, bera sukaldaria da. Bai, bueno, berez profesionalki, ez du formazio horik, gustatu izan zaio beti denik. Bueno, baina sukaldatu asko, ez? Bai, eta gero taberna izan genuen Algortan, eta hor bera zen sukaldaria, eta horrako sukaldaria. Baina, bueno, berez ez doka formazio hori. Bueno, baina, bakizu, sukaldari izateko eta edozen lanetarako behar da formazioa, noski, eta primazkoa da. Baina bai, daude autodidakta direnak, eta ikasten dutela egon direlako amakin sukaldean edo norbaitekin sukaldean, eta ikasi dute, eta... Bai, batxutan gure Algortako tabernaren kasuan sukaldez erreza zen, tortilla patatas, Bueno, erreza, tortilla patatak sakin gara egiten, bai, asko gestak eta saltzen dituzte, hartzen dituzte tabernetan da. Zer da, ez gatoz berriro. Bai, goratzen. Eta horre Algortan zenbat urte egon zarete? Bueno, meretxian jarri genuen martxan Algortakoa, eta 23an itxi. Osea, 10 urte geroago. 2009an Urduliz zen Garagardotegia. Horre atxieran, nik montatu nuenean, ez da saltzen zen. Bizkaiko Garagardo gile bakarra. Bai, ferietan, ez da? Eta, bueno, baina ja urteekin hasi ziren beste batzuk sortzen. Laugar, Boga, Tito, eta ibadetan. Eta ja, kompetentzia horrekin saiagoa zen, saltzea. Osea, esten zara zuen behin Bizkaian egiten Garagardo, eta batean esaten dute batzuk, gube bai. Gertatzen da horrela, ez? Horrela izaten da. Baina, bueno, ondo dauz, nik bete esaten du, kompetentzia askotan, igual Garagardo gaietan ez da inerreza, ez? Baina laguntzen du, zu hobea izaten. Norbera pizkat. Hau aurreratzen ari da, nire bai egingo dut esfortzu bat, hobetzeko, ez? Eta beti... Bueno, kompetentzia... Ez da txarra, ez ni petxetuto ona dela. Guta batxua da, baina ona da. Bueno, eta ezagutzen duzu beste jendea, ezagutzen dituzu. Adibidez, Garagardo munduan ezagutu nuen, guen ginean geundela, jun ginen Teo Muso bisitatzen, baladineko Garagardo goi ospetsu bat, eta pasa bat nola zaintzen duten edo zuten, jarraituko dute egiten, baina nola botila bereziak egiten zituzten formato oso politak gero 18 graduko Garagardoak, segun Gabonetan egiten zuten bat berezia, udaberrian bai uste dut ateratzen zuten bat, bere garaian, eta nola Garagardoa bihurtu zen nahiko esklusibo, haiek bihurtu zuten esklusibo. Claro, beste maila batean zeuden. Ematen du, industria honek ematen du, hainbat aukera ematen ditu. Badien subinzazuna, ez da? Sortzea produktu bat oso merkatu esklusiboa batentzako. Beste prezio batzuekin, beste arazo batzuekin, logistika problema batzu daude ere, hori nora. Oso berizia zin, eta oso gozoak, oso zapori ezberdinak, zitrikoak, gero ja, orain normalagoa dira, baina bere garaian, arraroa zen, hori, behintzat. Kontan, kasu honetan Boga beste merkatu batetara doa, ezta? Merkatu Bizkaia batikan nagusiki. Eta taberna askotan zaudet, ezta? Eta puntu nahiko normala, esango dut, ezta? Rubia tostada, ipa gaur egun ja kasa Garagardo normala da. Nirean etxean dia zen produktu lokal bezala oso urduli zen, ezta? Kokatzen zen, artisau puntu horrekin, azonkak eta alako... Eta bazen dituzten, hori usten da, ez? Liburuan 6 edo 7, ezberdin.
txikia izanik gainera, ematen daukera gauza asko egiteko zen 300 litroko loteak ziren. Eta bueno, 300 litro bota horra dituzu, asko batz. Hemen, klaro, hemen 4.000 litroko. Aldea, ez da? Aldea. A ver, un experimento eta gauza berezi asko egiten dituen. Hori goiko partean, ez? Goiko partean. Laborategian, edo? Laborategian, Eta ikusi dut hemen, egon zinetela, ez dakit, Underwater-eko Borja eta... Borja eta kompainiarekin, kontaktu daukagu gaz. Eta hor zenituzten batzuk urtean? Ziren hainbat esperimentu desberdin, Garagardo fuerteekin nahiko ondotera zan. Bai. Onera egiten zuen Garagardoa orokorrean, bueno, Garagardo fuerteak egotea denbora bat pizkat borobiltzen eta egonkortzen hon egiten dio. Beraz, itxasozpien baita. Hor formatu desberdinekin, botella formatu desberdinekin. Oso arraro da, edo oso berezia, ez? Ur azpian korronteak mugitzen dituela botillak, eta gero hor, esan dut baina, zaiateako da hortik, eta gero, probatu gara hor da, hauetu da, ez? Edo ez, batzutan igual ez. Egia esan zuen alderik lurreko testa, obera egiten zuen, baina lurrekoa ere obera egiten zuen. Ja, orduan, bueno. Sin más. Garagardoaren kasuan nik ez nion. Zen, klaro, hemen txapa, ondo itxi da, txapa jarri garzaio, zerbait, zeren harmoniko du. Ez da sartzen, ez dago nolako aldaketari zen. Orduan, bai kortxoaren bidez, badago zelako... Zer bai, zer zugatzen du. Baina, Garagardoan ezin da egin. Bueno. Ondo, hemen dago, hemen badakizu liburutan dana agertzen dena, ez? Eta, bueno, 2019an hori jarri zen duten taberna, hor algorta, gainera oso ondo kokatuta zegoen. Bueno, zen oso taberna egokia, batipat terraza aldetik, txikia zuen terraza... Bai bakarra zuen, ez? Bai bakarra, gero eman ziguten pandemiarekin beste 3 mai gehiago. Laguntzeko aurru bat. Bueno, eso zen. Garan dabe, ja pandemiarekin ezin zen besterik egin. Pandemiatak ere txiken duen. Gero gauzak aldatu egin dira. Ordutik, nik hori uste dut, nik hori somatzen dut. Osak oso ondo zijoa zen, eta ez dinote du beti bakarrik, orokorrean, desberdinarekin hitz egiten, baina pandemiak aldatu egin zuen guztia, eta zenbait toki ez dute funtzionatzen. Ja ez dira berdinak, ez? Ez dira berdinak. Terrazare, jendea terrazaren altura hartu zuen, eta terraza handiaz baduzu, ezin duzu... Entzun dut, lehenko egunean, bueno, atzo uste dut, kendu nahi dituztela Bilbon terraza asko, bai? Agertzen zen albiste bat, justo Baster taberna hor aldezarrean, eta nahi dutela kendu, eta nahi. Ez dut lan ikusten problema, igual, Plaza Berrian igual, baina bestela... Ez dakit. Ez dut irakurri albistean, baina titularra irakurri dut, a ver, lagundu behar dira olako proiektuak, ez makilla jarri, ez, erruedetan. Negozio asko terraza gabe, ez dira funtzionatzen. Nora doaz, olako egun batekin, pikutara doaz, ez? Baina, bueno, hori beste gai bada. Bueno, eta hori egon zinetan, orduan, pandemia eta... Lau urte inguru, bai, lau urte. 2023 arte. Karo horrepatu gintuen pandemiak, zondakoa. Pandemiak bai ekonomikoki, baina bai ere pertsonalki, nolabait, batipatan anaiari, gotxoneri, afektatu ziren. Baina pertsonalean, Ze garrantzitsua den, ze hau familian eramaten zenuten, bi anaiak. Eta, karo, animikoki ez bazaude ondo, zube bai, zure gauzekin, eta esaten duzu, nik behar dut zu ondo egotea, bi anai bagara, egon behar gara biok laguntzen, baina, karo, zure hartzetik egon behar manaz, edo zu tiratzen, edo zu... igual, gainera pandemia gogorra izan zen danontzako, ez? Nik uste dute emozionalki eta animikoki aldatzen zaituela, ez? Bueno, sok bat izan zen danontzako, orduan
ulergarria da, bueno, ez izatea pertsona berak, ez? Osea, pandemia pasatzen da, baina hor geratzen dira, ez, zauriak. Eta hor daude, eta bueno, bai, nik uste bai tirako. Bueno, guria gertatuz, tokatu zaigu igual apur bat ja nagusi garela, baina imaginatu nerabeak, gazteak, baina, bueno. Aldaketak, ohitu behar gara aldaketetara, ez da? Orain beste garai hor bat etortzen da, antza, ez? Badatorre maldangora, ez? Batean, igo da, malda. Hau, errepide hau ez da? Ez du bukaerarik edo, ez da? Beti da zer, Baina, igo dute, ez? Batean, ez nintzen gogoratzen hain bat kostatzen zuela ibiltza, hemendikan. Bueno, eta gotzen dagoela lorazain bat. Lorazain bat. Ezta? Kontatu bere enpresa, lorazaintza enpresa, oso ondo bakio, gustatzen zaio. Lasaia, ez? Lasaia. Lasaia, ez dakit. Bai, a ver, lana. Gustatzen bazaizu. Udaberrian eta hola, lantio bakazu. Igual euria egiten duen egunetan. Fíjate, euria eta ezin duzu lanik egin dugun horretan. Ja, gaur ezin. Ez da. Ez da txartel, ez? Ez dago. Bueno, zer gehiago. Eta gero etorri zara ona, bogara. Barkatu, itxaron. Itxi zinuten albortakoa, baina gero jartzen nuen beti bezala. Hori da. Ja, gotxo zegoen, eraia zegoen, eta orduan no bakarrik, fabrikan, azokak, eta taberna da bertzen, solako zerbait da zen. Fabrikan zegoen tabernatxo bat, edo, gu bakizu hori ditzen diogula tapruna, ez da? Hori, taprun. Taprun bat, bai, ez da? Eta taprun zer da, hori ingelesa... Iturriak. Txapak. Ez da, iturriela, zen genuke, ez da, ezkeraz. Eta hor, nio goratzen naz, alokatzen zela, ez? Espazioa igual nahi bazen. Bai, zen pabeianeko, zabala zen, eta alokatzen zen. Bai, kostatza iristak, bertara kostatzen zen burtsu bat. Arazo duen dapatzen, arazo. Baina, juten zen zen. Inguruko eskualdeko jendea, ja zautzen zuen, eta joan egiten zen, bai. Aztean behin bakarrik itekintzen zen, marikoetan. Ondo orduan, aztean behin lan egin, lan egin, jende aurrean. Argi dago, olako negozio txikiak oso ondio torkio zuzeneko salbenta zerbait izatea. Bestunean taterekin egon nintzen, Luis Tate, ez Santxan, Zamudiokoak. Zamudion dago fabrika bat, Luis Tate dana, eta Tate besteak... Bai, anaia dira, familia dira. Eta honek dokat eta horna bat ere bai. Bai, badakit, de la poza zen igual. Izan daiteke poza zen, eta hori, handi material pilo bat saltzen dela tabernan bertan. Osea, hori zen, azkenean tabernaren helburua eta negozio txikiek nola baitere behar dugu zuzeneko salbenta puntu bat, da eskaparate bat, gara ere oso importantea flujo de caja, zepen dena kafloa, bizateko, zen eskenean egunero guztia erosi berra aurretik, baina gero ekoiztu egiten duzu. Ja, eta saldu arte, pasatzen da denbora. Denbora asko pasatzen da, diru pizkat behar da. Beti egon behar da. Bai. Baina, oso garantzitsua, ez? Izatea taberna, zenbat, salmenta izateko, ez? Hainbat puntutan, hainbat taberna, eta irautea, ez? Ez aldatzea, batzutan hori gertatzen da, ez? Normalean tabernak probatzen dutenean garagardoa, gustatzen bazaie, normalean bai. Kostatzen da aldatzea, gero etortzen badira handiak, ja hori... Hauei gertatzen zaie, guztiei. Eskenean, zuk pentsatar nabai batek bikoiztu edo irukoiztu dezakela presioa. Horrek mugatzen zaitu asko, zin duzu oso gareztik jarri. Berak igo behar du. Igo behar du, ekargatu behar du, ez da? Hainbat gastu dituzte, ez dut kritikatzen, ez? Nibakit egon naiz tabernaren... Egon zara beste aldean hori da. Badakit gastua pilo bat daudela. Eta normala ikusten. Lokala,
Pertsonala. Kontsumo energia, eta bueno. Eta energia orain. Eta, claro, hor muga hori dago. Horregatik, egia esan, ez da oso batipat txikientzako, non volumen txikiatan manejatzen garen, ez da oso merkatu interesgarria. Azkenean, saldu behar duzu, prezio bajuan, eta kopuru bitxi, txikia zarelako. Diru bitxi zari gara egiten, oso margen txikiarekin. Honena da beti, salbenta zuzena. Zu lokal propio daukazu, eta azokatara bidez basoaz, edo gozoetara, hor margen guztia zuretzako da. Eta azokak badaude, urtean zehar pilo bat. Bai, pentsa Bizkaiak udal dituela, ez da, sortzi uste direla. Herri guztia daukate azoka bat. Txikinak ere. Bai, auzoak. Batzutan auzoak. Bilbon nahi bat azoka daude, Getxon, bai, bueno, egia da batzuk oso eskasak direla. Herri batzuk oso txikia dira, eta azoka txikia daukate, baina, bueno, mataz beste egiten duzu, ez da? Ja, batzutan nobe, beste batzutan, igual esaten duzu, urren urtean ez nator jendea, zeia probatu dut, eta zai gustatu, edo ez dator jendea. Jenderik, edo... Eta moda hau sortu zena, zua zitzinen hemen Bizkaian, gero batu ziren laugarrekoak, boga, hainbat ez? Zuk uste duzu moda hau artisau Garagardoarena jaitsi dela, mantendu da, nola ikusten duzu orain momentu honetan? A ber, kultura aldetik gehiago saltzen ari da. Volumena litrotan eta dirutan, Garagardo lokalak gehiago saltzen ari dira orokorrean. Gertatzen ari dena da konzentrazio bat orain. Bogak neu sortu nahu, etxaldia desagertzen da, eta orain bogan nago, eta loko gauzak gertatzen ari dira. Eta beste handiago batek egingo duen goza. Ni hemen Bizkaian ez dut ezagutzen. Badakit Bilbon hasi direla batzuk egiten Garagardoa bertan, horripan, eta saltzen dute haiek hor taberna horretan, baina ez ditut ezagutzen marka berriak edo enpresa berriak. Hori ere gertatu dago, ez da sortu ezer berririk, eta orain ari da txikienak, nire ustez desagertuko gara, azkenean oso negozio pertsonalak dira, zu komentatu duzu Tito, Angele, osasun problema du, eta itxi behar izan zuen. Itxi beharko du, eta bere negozioa itxi ingo. Inork ez du hartuko, ez dago testigurik, ez? Hori da. Eta, bueno, bai dira etapak, ez? Igual, adibidez itzan dira, iraundu ezakitzen bat urte, eta ona zarenez, bogak fitxatu zaitu, eta esan du, hau, Jon Gugaz etorriko da. Hori, ez da hartu dute. Eta hemen, igual errazagoa, volumen gehiago dira, ez? Bueno, ez dakit errazagoa den, baina, bueno, bestera batera, eta zu segurtasuna daukazu behintzat, pertsonalki bai, eta lan gitxiago, lehen autonomo nintzen. Hori, autonomo, bai, lehen ez dakit, ni... Enpresa handiagoek daukate kompetentzia egiteko aukera hobeagoa, ez da? Beste enpresa sortu ditzazkete ere bai aliantziak, azkenean enpresa handioek ere unien artean kompetentzia dira. Sortu ditzazkezu, nola baiteko aliantzia batekin edo bestiarekin. Bueno, badakigu Espainian adibidez, nortzuk diren handiak eta nortzuk batu diren, eta ja handiagoa dira, lehen handia baziren, oso handia dira. Jo, bai. Baina, bueno, nik esango dizut, nire susmoa edo nire ikuspuntua igual, marka handiek, bai, zuk esan duzuna, kompetentzia handia daukate egin artean, eta nabaritzen da urduritasuna, ateratzen dutenean produktu bat berria, dastatzeko edo probatzeko jendea artean, kongresutan eta horrela, nola... inbertsio hain handiak egiten dituzten marketing aldetik, gero imaz den bebai, ze zapore gustatuko zaio jendeari, edo ez dakizet, eta, karo, ateratzen bat dute produktua, eta ez bada saltzen, haientzako olio bat da. Orduan, gero eta gora gozoaz, gero eta riesgo gehiago dago, arrisku gehiago edo urduritasun gai.
Zu hori nabaritzen duzu zure lanean, ez dute edo zan... Ez, ni egon nintzenean behin baskulinarin host deitzen da, zen profesionalentzako kongresu moduko bat, sala eta barra eta, lantzen ziren, eta hor etorri ziren batzuk, aurkezten produktu bat, eta super urduri zeuden, eta ikusten zitzaien, dirua manejatzen ari ziren, diru kupuru itzela, eta ezin zen ezebez atera gaizki, eta ditzen zen gehiegi pagatzen zutela bebai haiek, igual dana. Azkenean, zu asmatzen duzu gai bat, egingo dugu garagardoaren inguruan ez dakiz zer, baina nor pagatuko du dana. Orduan goikoa agertu behar da, hainbat alditan, eta egin behar zaiola gola, haiek pagatzen dute, ez? Presio handia dago, eurek ditzen dute, ekutiboek, eta bai izan, que pereza, ez? Hola bizitza, ez? Igual nahiago txikia izan, baina bentsa gozatu lanaz. Hori galdu dut hemen adibidez, eta? Joan fabrikara, gaur ingo dugu kalabaza garagardo bat eiko dugu. Adibidez, zuk egiten zenuen. Igual bota behar da. Baina, ilusioa daukazu gorputzean. Ideia daukazu. Probatzen duzu eta, ez atera. Igual urrengorako botako diot jengibre, ez dakiz zer, edo beste kalabaza mota bat, edo jo que se. Baina, behitzat, egin duzu, ez? Hori hemen galtzen da. Guztiz, kreatibitate hori galdu egiten da. Baina hemen, hau da sotakabe horrei, ez da? Egiten dut etxean, egiten dan. Zuretzako. Edo lagunentzako. Ondo da, nik uste dut hori ezin dela galdu, ez? Puntu hori ezin da galdu. Ez. Importantea da. Bueno, hori, neukan galdetzeko. Ze aldaketa, baina oin esan duzu, ze aldaketa ikusi duzu adibidez. Txandiatik bogara, salto hau, kualitatibo. Osa honak, eta goza txagarra, ez da, komentatu duguna. Kreatibitate falta, erantzukizuna ere bizkat banatu egiten da, jendearen artean ekipoa da. Bakoitza dauka bere lana, dukazu gerentzia bat gainetik, azkenean, atera behar dira, zenbakia bai, claro, zenbakia atera behar dira. Baina kreatibitate puntua, galtzen da, baina segatik galtzen da, imaginatzen dut, argia lehenago zen Martxela, orain ez dakit dagoen... Bai, Martxela garizkoa, bai. Badituzue lau bosei ez dakitzen bat garagardo, baina lantzean baina igual aterako duzue, edo okurrituko zaio norbaiti. Oie, Jon, asmatu bat, esango dizute igual, asmatu bat. Gabonetarako, imaginatu. Alba da gerentea eta bera pizkat egiten du erabakiri, baina azkenean erabaki komertxalak dira, badibidez. Bera nabaritzen du, jendea nahi duela alkohol gitxiago garagardoan. Batzen gaitu eta egin behar dugu alkohol gitxiago egin, egingo dugu, biltzen gara eta lan egiten dugu horren inguruan. Hombre, kreatiboa da, baina helburu komertzial batekin. Bai, ezberdina da. Saltzea da. Ezberdina da. Baina produktu berriak ateratzea, bai. Nik kalabaza garagardoa egiten nuenean esen euna saltzea horretako. Eta kalabaza garagardoa egin behar. Baina, enpresa batean gaude, enpresa batek funtzionatu behar du, saldu behar du. Baina, saltzea produktu berri bat, edo ezberdina, edo temporalki bazakit. Justo, kurritu zaizkit gabonak, baina uda sasoian, zitrikoak, ez? Edo pomelo, ez dakit zer. Ez horren beste, azkenean ere horrema logistiko batzuk daude, biltegian komentatu zuen alen, ez? Hori da. Baina, agian aldaketarekin... Aldaketarekin, han emango digu igual aukera gauza gehiago egiteko. Igual incluso gauza propioak han bakarrik saltzeko, beste hainbat aukera ematen ditu. Eta jatetxea egongo da, bai, ez eta berno jatetxea. Eta egongo dira tabrun bat, eta igual lote propioak han saltzeko bakarrik. Zein, gero banaketa egiteko gauza berriak sortzen dituzunean, nahiko problematika dira, katalogoak... Bai, eta probatu behar dute, ez da? Eroskin... Probatu behar dira. Probatu behar dira...
eta batxutan lan asko igual Ja, bai. dupena merezitzen azkenean, zuk ja 6 referentzi baituzu eta... Pues ya está, ez? Eta Aiera gozo daude danak, bakoitza bere zaporea dauka, bere graduazioa. hor beti zaude ere bai, pixkat horiek zaintzen, pixkat adi jendean, ze jendearen guztiak aldatu egiten dira. Bai. Eta hon pixkateko mazara di horretara. Zer jendea zen nahi duen, eta joan pixkat bide horretatik. Bueno, badago jendea daukala argi. Oscura, Bai, bai. rubia, ez dakiz zer. Bai, baina jendeak gero eta alkohol gehitxiago eskatzen du. Bai. Egun egin daiteke, alkohol gabeko iluna dago. Bai, bai. Egun berean egin daiteke ilunak alkohol gehitxiagorekin. Bueno, aukera bada. Ondo, baina a ber, sasoietara ohitzea da, ez? Bueno, orain egia da alkohola gero eta ez dakit, izen txarra dauka, ez? Bai. Osasun aldetik begiratzen da gehiago, alkohola... Bueno, baina, bueno, nik uste dut, kostako dela, bintzat Euskal Herrian. Egin daitezke produktu pixkat bajua alkoholean eta nire ustez aukera hori badago, batipat garragardo artesauetan aukera hori erraz daukau. Eta boga saltzen da supermerkatu askotan bai, ezta? Bai, Eroski eta BMek badu... Claro, hori ere logistika astero ateratzen da, bat, bi, bale, botiakin, eta orduan... Baina, etortzen dira haiek bi, edo eraman behar dituzue zentraletara? Eraman behar ditugu Elorriora. Elorriora, Eroskien? Bai, hori... San Fausto, barrio San Fausto, ez, no? Eta, bueno, ja komentatu ditugu, ez? Baina, claro, aldea dagoela, ez? Artisau, edo ja artisau baino fabrika handiago batera. Bueno, orain lasaiago zaude behintzat, eta etxean egiten dituzu zure probak. Eta, bueno, orduan beti dago, ez? Zerbait egiteko... Guri bai, bueno, ni irakasle munduan bebai pasatzen da, ez? Esaten didate askotan, baina ez duzu nahi bueltatu zukaldera? Ze behiratzen didate batzutan, baina zer, ezakit, ari xara tramatzen zerbait, baina ez. Baina, beti daude aukerak, ezakit lagunekin txoko batean sukaldatzeko, edo, jo que se, norbaitik deitzen dizula... Kaldaritza munduan izaten dira kolaborazioak. Hori, kolaborazioak, egin genuen dela gitxi... Bai, baina lagunentzako zen, atea itxita, eta gonbidatu genituen amabai pertsona, Romon, egon ginen Tartar taberna ezagutzen duzu? Dago hor plazan, metroko plazan, daude hainbat taberna, hirugarrena ezakit. Eta bai, esan zintzen duen, egiten dugu zer, eta haiek superposik, ze normalan egiten dute betikoa, zu imaginatu beti, boga, barkatu, argia, martxela, bakizet, eta, pues, claro, etortzen denean, kanpotar bat, egiten duzue beste garagardo mota bat, ez? Guk egin genitu, haiek egin zituzten plater berezi batzuk, nik beste batzuk, eta super, asmoa zen ondo pasatzea, ondo pasatu genuen, jendea ezagutzea bai, lagun batzuk bakarrik saretatik ezagutzen ginen, eta orduan, asmoa ezen dirua irabaztea, ze galdu genuen dirua, benetan, esan zen, a ver, igual, venga, batzen gara eta listo. Baina pasagan nuen oso ondo 3 egun azkenean prestatzen, eta hori, beti dago denbora olako gauzak egiteko, ez? Eta ez da berdina, ez da egunerokoa, baina, gusanillo pikatzen dizunean, egiten dugu zerbait, eta bai, sortzen dira, nik uste dut oso polita direla, igual zuek egin dituzue, bai, garagardo, hien artean egin dituzue kolaborazioak. Polita da, igual urtean ezarete ikusten, eta gogoa dituzu ikusteko, ia batzen garen, eta egiten badugu zerbait, berezi, etorri, venga, ez daukazu libre. Eta orduan, ateratzen zaitu rutinatik, ez? Eguneroko tasunetik ateratzen zaitu, eta ikusten duzu beste jendea, beste esparruak, beste zonaldeak ezagutzen dituzu, igual esara egon
ez dakit, okurritzen zait, baia zen ezara egon inoz, eta, venga, egingo du kolaborazio bat, eta hola esagutzen gara, edo ez dakit zer, edo igual esagutzen gara, eta egun batean agian kolaborazio bat, baina ja, sortzen dira, ez? Bai, loturak eta... Bai, lotura horiek. Eta polita da, ez? Zure lankideak ezagutzea, edo zure esparru berean lan egiten dutenak, bueno. Ondo, bueno, bukatzeko ja, a ber, bidaiatu duzu asko ekoizle moduan, mugitu zara asko Garagardoarekin, esan duzu Bizkaian, 118 azoka ezberdin egon aldirela, baina deitu dizute kanpotik hainbat? Oso gitxi. Normalean, beti, kanpoan, justu orain, Barcelona Ber Festival da, ezta? Bai. Artik deitzen zaituzte. Baina, azkenean da... Betikoa. Ez? Beti daude... Eta beti daude berdinak. Beti daude berdinak, klaro. Bai. Pena merezi du Etxeandia bezalako pesatxo batek Barcelonara joatea. Nik uste ez, komertzialki ez. Ja. Zen gero, problema logistikoa da, nola bidali Garagardoara, baina, bueno, igual ezagutarazteko zure produktua, ezagutzeko zu bebai beste batzuk horretako dira bebai, dirua irabazteko, baina bebai ezagutzeko jendea. Bai, eta, bueno, orain boga Barcelonan dago, adibidez. Ni ustez izan diteke interesgarria, gero sariren bat jarretzen baduzu, izan diteke, ondo torkio, imagen aldetik. Edo igual, kanpotarrak turista modun, ez? Sevillatik edo, Madriletik badator norbait Euskal Herrira, eta badaki probatu behar duela boga, edo probatu behar duela Etxeandia, ze ja ikusi du, ez? Ni ustez, maia txikian ez dupena merezi, ez dakit, bai titori edo bai aseri edo bai neuri Etxeandia bezala, ez, baina igual ja boga bezalako enpresa bateri bai bizkatxo bat gehiago, eta bariziki Garagardo oso bereziak egiten dituzten entzako, azkenean hori da merkatu orokorra, ez da, zabaltzea, ez? Laugar bezalako bat, edo... Naparbier, ez? Buitzen la kanpora, bai, ez? Baskelan, eta alako... Baslan. Eta alakoak oso Garagardo bereziak egiten dituzte, eta... Segozua dauden, probatu ditut Dani Garrido, badakizu, Perro Txikon, Bilbon, hor Marzanan, badaukala berak... jatetxe hartu zuen, eta bera Garagardodia izan zen Baslanen. Orduan, klaro, ekartzen ditu hortik Garagardoak, bera bai aukeratzen ditu beste tokitatik, eta dauka kaineroak ezberdinak, super gozua, bai. Nik aukeratzen ditut alkohol gitxi daukatena bai, freskoa direna, ze bestela, aukeratzen zanatik. Bai, baskelan izan. Baslan. Ez ditut ezagutzen, baina... Bat bai. Baina ona dira, zer. Dani egon zen bertan lanean, eta probatzen dituzu, eta... freskoa, aromatikoa. Ez dakit entzun dudan, Estrella Galiziak erosi duen. Hori gertatzen, izan daiteke. Guri, hauek ez da, baina hauek igual etortzen zaien. Azkenean, boga kooperatiba da, baina nobaitek diru jartzen badu gaina. Ez dakitzu, Baskideek ezak dute, pita. Bai, ulertzen da. Bai, pasatzen da dibidez, bakaiauarekin pasatzen da. Bi enpresa daude munduan, edo zeuden, eta... batek hartu zuen bezea. Baina, claro, zu imaginatu. Monopolio bat duan. Baina, hori da, orduan, ez dakit hartu duen azkenean, baina gondira da sopillo bat, gertatu zen bankarekin, ez da? BBVA eta Sabadell, eta azkenean, dana zuentzako ezin da, egun behar da, danontzako apur bat. Hori durren urratxetako bat izan diteke. Izan diteke, tortxea handiek, azarean diru zurgatzea. Gero eta gehiago, eske hori ikusten da, ez? Nola azkenean gero eta tabernetan sartzen dira berdinak. Etortzen da Estrella Galizia esan duzu. Jartzen dizkizu taulkiak, mailak, ezagitzer, toldo aldatuko dizut, dirua jartzen dute mai gainean, eta ja,
ni adibidez nahi dut izan imaginatu. Bakarrik boga, ze nahi dut hemengo produktua eskaini, claro, etortzen zaita hau, eta zer esaten diot? Baiet. Claro, txesango diosu. Azkenean... Eta gero, bueno, boga bai badaukat, Ja. Tristea da hori, ez? Hainbeste indarra izatea, ez? Hainbeste dirua eta festivalak dituzte, ez? Hori, Galizian badaukate Kriston Festivala. Orduan, claro, saia da kompetitzea horrela, ez? Horregatik ni ustez beharrezko da zuzeneko banaketa eta... parte importante bat, izatea zuzenean, ekoizlea, kontsumitzailea. Hori ez galtzea zer bestela. Zailago da alako kasuetan, zen txiki batek egin dezake dendatxo bat iriki, edo taranatxo bat, edo azoketara joan, ez da, mugitu gaitezke. Hau entxako, klaro, baina da romantikoa. Ez da, burra romantikoa, baina gero, pagatu behar dira faktura, aurrekontuak ezakizeta. Eta realitateak esaten du, momentu honetan, ez? Garai hauetan, zaila da. Eta zailago, nik uste dut, zailago bihurtuko dela, ez? Hori esaten dut, behintzat. Guztia zeltzen. Igotzen bada elektrizitatea, zau, elektrikoa... Bueno, baina hemen elektrizitate pilo dago. Gaseskoa da, gasareko da presioa, baina hainbat oskailu guztiak... Baina gaza igo da, malta igoko da. Igoko da. Orduan, malta igotzen bada, gaza igotzen bada, garagarda igoko da. Igoko da, seguramente, claro. Eta orduan, soldatak ez dira igoko, baina jungo gara boga erosten, eta esan dugu, erosiko nintuen 6 lata, baina igual... Bezakit, hiru erosiko ditut. Espedu dugu eset, ez? Baina... Ez ondo, Jon. Eskerrik asko, bueno, izteagatik tarte hau, denbora tarte hau. Eta sorte hon, kanalaki, ze moduz doa kanala. Kanala ze moduz doa. Kanala? Kanala, bueno, badoa, burka, astiro, nik egiten dut hau hobi moduan, baina gustatzen zait, jostailu moduan daukat, jostailu berria eman didate, edo berpiztu dut. Baize, sortu nuen 2006an, baina egin nituen pare bat bideo, eta hor geratu zen, gero ez dakitze Facebook, Instagram, eta astuta nuen, eta neguan izan da, berpiztu dudala, eta hasi nastrazteatzen, eta posik. Kontaktua dago, pertsonalki. Hori izan didate, ikusle batzuk esan didate, gustatzen zaiz zure kanala, ze zuzoaz lekutara. Ez da, zaudela zure mailan eta konektatzen zarela beste batekin, ez dakit, Bartzelonan dagoela, ez, zu aldatzen zara lekuz, pertsonak elkarrizketatzen dituzu, eta, interesgarria. Eta bai, momentu oso ondo doa. Laizter beste bat zukaldari batekin dauka, boxealari batekin bai Laizter, orduan... Zu jende pilo bat ezagutzen duzu, ate pilo bat zoaltzen izan? Bai, niretzako erresa da, eta gero bai gaia oso ezberdina dira. Orduan, interesgarria da bai hor sartzea, ez? Bai, sukaldaritza munduan egia esan oso zabala da. Bai, eta ezagutzen gara jende asko, ez? Beti esaten dute, ez? Sukaldariak dira saltxero hutsak, eta sartzen direla leku askotan, eta bueno, pues... A ber, ondo pasatzen da, asmoa da ondo pasatzen, eta kontartzea gauza, eta ezagutzea... Eta kasu honetan, adibidez, bogan gaudela, eta... Laizter jungo zaretela larraurira, ez? Eta, bueno, gauza horiek, ez? Entzutea, ez bakarrik telebistatik, baizik eta beste tokitatik. Hori da. Eskerrik asko, Jon, benetan. Venga. Bueno...